Autoa izorratu zait, eta garajean daukat. Zer egin behar du nik orain? Nola etorri behar du ni bihar lanera? Horrek esan nahi du autobusean etorri beharko duzula bihar. Azkarrago eta erosoago etorriko zara. Bai, zera! Ez daukat ahaztuta unibertsitatera autobusez etortzen ginenean, zenbat denbora pasatzen genuen Bilbotik Gasteizera iristen. Azterketa baten irakasgai guztia ikasteko denbora ematen zigun eta. Uste dut oso nastuta zabiltzela Idoia. Eta hori bai, inoiz ez genekien zer ordutan iritsiko ginen. Az eztutasunak azterketara ordurako iristeko. Geldo ibiltzen dira autobusak, ez dira puntual ibiltzen. Da gainera, goizago jaiki beharko dut. Horiek aspaldiko kontuak dira, neska. Unibertsitatera etortzen zinenean, errepide zarretik etortzen zen autobusa, eta trafiko handia sortzen zen. Orain autopistatik ibiltzen da, eta erabat puntuala da. Nik nahiago dut autobusean joan. Da ezingo naiz Gasteizera bidean gozaltzera geratu edozein atzeden lekutan. Eta bueltarakoan ere ezingo naiz merkataritza zentroan erosketak egitera geratu. Ta auskalo noiz iristen naizen etxera. Autoa nahi dudanean arrankatzen dut. Ez duzu uste erosoagoa dela. Benetan, nire ustez erosoagoa da autoa eta azkarragoa ere bai. Ez bai, Idoia. Nire ustez autobusean eroso joango zara. Bidaian irakurri egin dezakezu eta entretenigarriagoa da. Eta ikusiko duzu karteran ere nola nabarituko duzun egunaren bukaeran. Bihar kontuak merke aterako zaizkizu. Etxean gozalduta, gasolinarik hartu gabe, eta merkataritza zentroan geratu gabe. Ez da inbesterainoko esango. Ezera, merkeago eteten da hilbukaerako faktura, garraio publikoa erabilita. Autoa oso garestia da Idoia, eta auskalo garajeko faktura ere zenbatekoa den. Ufa, haize pixka bat hartu behar dut. Aha, orain kontuak, ezta?